Gorka, zorionak garaipena Ainarako ziklokrosean. Egun gogorra, gaur Aitorrek estu hartu dizu. Gainera erorikoren bat, hor eskua doletan ikusi zaitugu. Zemuduzko karrera gogorra, ez? Bai, bueno, gogorra. Egia esan, bueno, ondo aurkitu naiz. Eta, bueno, alde hortatik oso gustora, baina, bueno, gero. Ba, fai asko inditut eta nahiko oso baldarri bili naiz. Ez nun irterare oso txarra indet eta, baina, bueno, gustura aurkitu naiz, sentsazio oso gustura nijon, ondo, eta bueno, horrekin gelditzen naiz. Ez dut zen digun ez, karga handiko hilabeteak izan duzu, ala ere lehiak hor zaude? Bai, egizan hori, hani hain unuzte, bintzete freskotasun hori izango nueni, baina bueno, egizan horrekin ondo aurkitu naiz, esan bezala, eta horrekin gustura nago. Euskadiko txapelkete behira? Bai, bueno, urrungo estena baino izango geha, eta bueno, beste bat. Zorionak. Vale.